Ongi etorri denoi, familia artean gaude. Beraz, bueno, bagatoz Iparrorratza bildumaren azken bi liburuekin, mentzaudetenok badakizue zer den Iparrorratza bilduma. Urtean bi liburu eskateratzen ditugu, Iratzar Fundazioak eta Txalapartak. Eta, bueno, ba, beti ere formatu laburrean, gauza holan trinko bat, baina eseri aldi batean holan pentsatu genituen, eta holan, ez, helburu horrekin jarraitzen dugu, eseri aldi batean irakurtzeko liburuak direla esaten dugu. Batzutan eseri aldia luzatu behar da, ba, pixkat trinkoagoak direlako gaiak, baina berez hoixe zan helburua, gaur eguneko gaiak dira, eta pixkat asmoa hori pilpilan daudenak eta eztabaida sortzeko liburuzkoak izatea, ez? Eta holan zirriborratzeko eta markatzeko eta eskuz esku pasatzeko. Beraz, ba helburu horrekin azken biak batetik Adaxka Lehorrak Jokin Bergarak idatzia eta bestetik ez dadin bizitza, eskalatu genuen ordena, bizitza ez dadin eten, edo ez dadin bizitza eten, ez dadin bizitza eten. Eta hemen ditugu Aina Santa Maria, Monika Mendiberri eta Miren Aranguren berena aurkezteko eta bueno, orain hitzemanen diot Iratzar Fundazioko Andoniri eta soilik esan ba beste urte betez ere ba pozpozik gaudela bilduma honekin Txalapartan eta iruditzen zaigula ba funtzioa betetzen dula eta segitzen dula beharrezkoa izaten eta oso elkarlan polita dela, Iratzar eta Txalapartaren arteko hau. Beraz, ba, segi dezala, beste haunitz urtez. Iratzarren izenean eta pixka bilduma honetan ari garen, bueno, Itziar Amulategi hor dago, Itziar Amulategirekin batera kudeatzen ari garen bilduma honetan, eskerrak ematea Txalapartako lantalde osoari, hau eman zigutenan aukera egiteko, batez ere Garaziri, egon delako editore lana egiten beti bezala fin, eta emaitzaren parte handia ere berea da. Eta, bueno, pues, gurekin dauden idazlei, baina eskertza horretan horrekin bukatu nahi dut, hor sartu aurretik bakarrik bueno, bi ideia, ez guk bilduma Garazik aipatu du pixka bat, eta nahi dut azpimarratu garrantzia ematen diogulako bildumaren formari eta edukiari. Bilduma hau hasi ginenean, martxan hasi zenean, pentsatu genuena izan zen, bazegola espazio bat edo nolabait, edo bazegola behar bat eta bazegola posibilitate bat egiteko ba, formato arinean, baina ez sinplean asko esaten dugu, ez da arina delako sinplea, baizik eta sintetikoak dira, eta idazleekin gero, bueno, borrokak eta izaten ditugu horretan, ez, asko kostatzen delako oso liburu maila baten, bueno, hiru bost ordutan irakurtzekoak dira, eta kostatzen da ideia asko sintetizatzea eta gauzak kanpoan ustea, ez? Eta orduan hor dago niretzako balioa, idazlek egiten duten lana ba hor oso saia delako eta maitza gero pues kasu hauetan oso ona delako baina lan handi baten ostean gero igual ideia bat igual liburu guztiek duten ari komun bat badira eginak leku edo ez leku geografiko eta gure herritik eta gure herriko bueno ditugun taupada eraldatzaile horiek kontuan hartuz eta momentuan mundu mailan eta ez ideologikoki eta dauden erronka eta bar desberdinak liburuak nik uste saiatzen duten egiten da kokatzen eztabaida, jendeari ematen tresnak eztabaida eta ez, korapilo horietan pues, kokatzeko, eta baita ere, eta liburu hauek baita ere bereziki besteak bezala, baita ere, pixka bat aurrera begira ba, kasunetan zaintzaren esparruan eta bueno, trantsizio ekologikoan edo ekologismoaren esparru zabalean, zaintzaren ere esparru zabalean, dauden korapilorik aurrera begira zeintzu diren azpimarratzen. Eta beste ari bat, liburu guztietan ikuste badagona, eta hauetan ere bereziki bat egiten dutena, bada modernitatearen kritika bat. Hola oso potola iruditu daiteke, baina pixka bat modernitateak sortu zituen, edo sortu zuen mundu dikotomiko
haiek azalduko dute hobeto, segurazki bakoitza bere esparrutik, baina bai ba natura gizakiaren arteko harremana, gizakia beraren arteko harreman horretan, hor sortu ziren hainbat dikotomia horrek, zenbaterainoko violentziak eta egitura sozialak eta ekarri dituzten gaur egunera. Nik uste hor, hori kritika hori ere azpimarratu behar dela, liburu guztitan badagola, eta beraz, eta ja gehiagoz luzatzeko, orain bai idazlei ere eskerrak eta bueno, izan dugun hartu eman hori ez delako erresa izaten, ez, guk ere zuzenketa eta asko gure ikuspegitik ere bialtzen ditugulako, baina nik uste emaitza oso politia dela, gu oso posi gaude, eta bueno, pues ja hitzen batei zuek azaltzeko zertaz dan zuen liburua. Eta bueno, nik hola baita ere bi hiru ideia labur ekarri ditut gaur. Bat, igual azpimarratzearena, liburuzka honek badaukala nolabait epe luzera pentsatzeko bulkada bat atzean, hau da, bai da krisi ekosozialaren gaia, bai da gure bizitzetan etengabe presente egongo den gai bat, gurutzatuko gaituena ba, mende honetan, ezta? Eta bai eman nahi izan ditut, hor ez dakit, hor sortzen diren tentsio Euskal Herrian, batez ere, ez? Sortzen zaizkigun tentsio ardatz nagusietan, ba, pixkat, ez dakit meloiak ireki, baina, bueno, bai, ate batzuk irekitzeko jarrera bat edo jokabide bat izan dut, ba, uste dudalako oraindik korapilo batzuk askatu barik ditugula eta ba, oso komplejoa direla erronka batzuk, ez da? Eta orduan, ba, hor saiatu naiz puntu horiek seinalatzen, eta, bueno, uste dut, batzuk ez tabaidagarriak izango direla, ba, jendea ez da doz egongo edo bai, baina, bueno, pixkat ere, azpimarratuz, trantzizio ekosoziala ez dela, trantzizio energetiko bat, edo ez dela, ez dakit, teknologiaren bidez soilik konpondu daiteken zerbait, baizik dimentsio asko dituela, eta asmatzen, horiek josten asmatu behar dugula, ez da. Ba, bueno, azkenean laburrean, bada ideia multzo bat edo planteatzen dudana, ba, oinarri batzuk emateko, ba, sortzen ari diren krisien aurrean, eta batez ere orain ikusten ari garen, ba, fasismoaren gorakadaren, eta baita ere bulkada belizista berri honen aurrean, ba, pixkat emateko marko bat ere, ez, guzti hau nola dagoen, ez, krisi ekologikoa atzean latente, ez, nola baita mehatxatzen, ba, ez dakit, ezagutu dugun mundu hau, ez. Eta orduan, ba, bueno, zaitu naiz, pixkat, justizia sozialaren ideia aberastu bat ekartzen ere, hau da, ez bakarrik gure arteko harremanetan, ba, ez dakit, berdinetik berdinetako harremanak garatzea, baizik ondoren etorriko diren belaunaldiarekin ere, planetan bizi diren beste espeziekin, ez? Nolabait, bueno, justizia sozialaren kontzeptua aberastu horren beharra aldarrikatuz, ez? Eta, bueno, ba, espero dut gustokoa izatea irakurketa, gehan batzutan dentso egia izan daiteke, beste batzuetan arinagoa, eta hori, ba, mi esker. Eta niri egokituate, ba, pixka kontatzi, bueno, alde batetik eskertzi, bai Iratzar Fundazioko jentea eta Txalaparta argitalatzeari bebai, ba, bueno, ba, azkelenko urtetan emagin elkartean egin dugu zen zaintzan inguruko hausnarketa honek argitaratzeko aukera eskaintzagatik, eta niri egokituate apurtxu bat, ba, pixka kontatzen nola heldu garen gu liburu honetara. Eta eskari batetik izan zen, baina egizea, bueno, ba, basegola honen atzin, gu geneukan, ba, ezin egon bat, eta baita be, maitasun batetik heldu gara liburu hau idaztera, ez? Guk bai, azken finin, ba, bueno, ikusten genuen, ba, hain zuzen, ba, bizitza maite dugula, eta hain handi baten bizitza hori ba kinka larrian ikusten genula eta kezka horretatik abiatzen ginen be bai zaintzari buruz hausnartzera, hain handi baten bizigarritasuna gaur egun ataka estu baten ikusten genulako eta horregatik jo genun guretzako ba bizitzan oinarrien kokatzen dizen zaintza lanei buruz hitz egitera eta muinera jotzi erabaki genun ba liburu honen bitartez. Eta zaintzari buruz hitz egiteko egon leikez, ba, mila modu, baina guk hautatu dugu alde batetik desirana,
ba, gure ustez zaintza gabe, ba, prekaritatea eta bakardadea handi bat gaientzen direlako, baina bebai, bueno, ba, guk hautatu dugu bebai, ba, horre azpian gelditzen dizen arrisku guzti horre danak edo bidegabekeriak seinalatzeko autua hartu dugu bebai, eina handi baten gaur egunin zaintza lanak antolatuta dauden moduan, ba, esplotazio iturri dalako emakume askoren bizitzan. Eta guk bi ikuspegiok barne bildu eta uztartu nahi genuzen, gaur-gaurkoz ba, biak bien arteko tentzino horretan garatzen dalako zaintzen esparru hori, ez? Eta bueno, ba, nondik edan dugu guk liburu hau idazteko, ez? Eta guk mugimendu feministan gogoetatik edan dugu, bai beran gogoetetatik eta baita beran gogoetatik, esango dugu. Eina hundi baten mugimendu feminista gure eskola eta guzti hau zaintzan inguruko kezka hau, ba, bertatik jasotzen dugu guk bebai. Baina horretaz aparte, ba, egia da emagin elkartin azkenengo urtetan, ba, herri askotan eta eskualde askotan gabizela zaintzalanen inguruko hausnarketa garatzen, beste eredu batzuetan pentsatzen, eta hor, bueno, ba, liburu honetan zeharka edo zuzenin jaso dugu, ba, Hernani, Usurbil, Andoain, Sakanako, ba, zaintza prozesuetan murgilduta dabiltzan jente guzti horren danan ahotza, ez? Zentzu horretan, ba, gu gara idazleak edo guri egokitu jaku ahotz horrei letra batzuk ipintzi, baina egixe da, bueno, asko ahotz zabalaue biltzen dala edo topatu leikela liburu honetan. Eina hundi baten, ba, liburu hau horren lekuko izen da, elkarlanin egindako liburu bat da, ez bakarriku iruro gauzelako, baizik eta honen atzin, ba, esku eta begirada zorrotze asko pasadileko, eta zentzu horretan, bueno, ba, alde batetik eskertu nahi genuzen, gure ikasbide izan din guzti horrek, bereziki zaintzaileak, herri-herri topatzen dugu zen zaintzaile guzti horredanak, horiek direlako azkenin zaintza lanen buztin horretan edo mugitzen dabiltzanak eta busten dabiltzanak, ez da? Eta gero beste alde batetik eskertu bebai, ba, emagin elkartean unibertso horretan bueltan ibiltzen den jende guztiari, ba, gure babese izateagatik, hau egiterak ordun. Eta guk argi esan nahi duguna da pixkat, bueno, ba, gure esperientzietatik idatzi dugula liburu hau, gure esperientziak eta bebai mugetatik esango genuen guk. Eina hondi baten konturatu garelako, ba, privilegio asko metatzen doguzela, baina gurutzatzen gaitxuela bebai, eraberin, ba, bereizkeria asko, ez? Eta gure lekua hori izan da, zaintza lanetara hurbiltzeko ordun, gure privilegio eta guri zapaltzen gaitxuen bereizkeria guzti horredanak kontutan hartuta hurbildu gara zaintza lanera, eta zentzu horretan, ba, bueno, ba, gure begirada horretatik egin dugu, horretaz konstiente izan da. Hemen ez dizela gazartzen ahotz guztiak eta bueno, gure ikuspegia dela. Pixka lotu ditugu eduki ezberdinak, etena dagoela ikusten degulako, ba, bueno, lehen aipatu duen, Andonik aipatu duen modernitatea, ba, ukatu zuen gure zaurgarritasun diskurtso edo errelato horretan, etena dagoela ere ikusten dugu zaintzan premia dauzkan zaintza premia dituen senide baten bizitzan, ez? Zaintza horrei erantzuteko bete beharra duen senide baten bizitzan. Etena gola ikusten dugu ere zaintza premiak asebete ezin dituen baten bizitzan, ez? Eta oroar ikusten dugu egungo jendarte antolaketan eta zaintza erregimen honetan, ba, asko diala eteten dian bizitzak, ez? Orduan pixkat hortik tiraka josi ditugu edukiak, lehenengo atalean, tenaren aurrean, parez pare, ikusarazi nahi izan dugu, ba, bueno, lehen aipatutako errelatu horren kontra, ba, elkarmendeko, eta zaurgarriak galera, ez? Ba, daudela, askotan, akaso ikusten ez ditugun, baino elkarlotzen gaituzten ariak, ez? Eta hain zuzen ere, alabeharrezko ari horiek diala, ba, bueno, bizitza bizigarri egiten dutenak, eta bizitzak aurrera egitea ahalbidetzen dutenak, ez? Baina, bueno, ere argi utzi nahi izan dugu gure zaurgarritasun baldintza eta elkarmenpekotasun baldintza horretatik horretaz gain zaurgarritasuna politikoki ere eraikitzen dela gaur egun, ez? Eta beraz, ez dela berdin banatzen gorputzetan, ez? Ba, modu desorekatua banatzen dela gorputzetan.
horri lotuta hori deia horteatik hori argi utzita pixka bat egin dugu, osatu dugu egungo zaintza lan erregimen bidegabearen argazkia, ez? Horretan sartu aurretik pixkat bai gaur egun ikusten dugu eztabaida dagoela, ez, zaintzaren bueltan, ulerkerak eta adierak anitzak izan leizke, eta pixkat zaintzaren ulerkera horietan eta geruza ezberdinetan sakondu dugu, bain zuzen ere igual zaintzaren konplexutasuna eta sakontasuna ulertzeko asmoz, ez? Odo, ikusgarri egiteko asmoz. Baina ere argi dugu ezin degula zaintzak erromantizatu eta idealizatu. Gaur egun bidegabea delako egungo zaintza lanen antolaketa, eta hori salatu izan du mugimendu feministak urteetan zehar, ez? Eta beraz, atal bat ere eskaini dugu mugimendu feministak zaintza ikusgarri, zaintza eta eremu erreproduktiboa ikusgarri egin eta honen aldeko borrokan egindako mugarri nagusia jasotzen dituen atal bat egin dugu, bai. Bigarren atalean, Bizkaia aipatu da, ez, zein den gaur egungo agertokia o testu ingurua, ez, jendarte eredu mendebaldar kapitalista patriarkarrean, krisi anizkoitz testu inguru honetan, Bizkaigu bai sakondu degula horietako krisi anitzoien erpin batean dela zaintza krisian egin zuzen ere, eta hori da pixka bat testu ingurua zeinetan kokatzen den egungo Euskal Herrian dugun zaintza erregimena, ez? Eta hori ere izan dugu aztergai. Aurreratzen dugu hasitik gutxi duela erregimen horrek, eta hain zuzen ere erregimen bidegabe eta derizkeriak iraunarazten dituen zaintzalanen antolaketa bat dela, ez? Eta hain zuzen ere horren ondorioak aztertu ditugu, jaso ditugu pixkat bigarren atalaren edo barnean edo izan dira mamia, ez? Vale. Eta hirugarren atalean ulertzen dugu, ez, zaintzaren ulerkera zabal horretatik abiatuta badiala, ez, gaur egun forma injustua manatzen badia ere, badiala dena aldatzeko giltza, ez, jendarte honetan. Eta ikusten dugu luzera beirako eraldaketa prozesu bat eskatzen duela, baina aldi berean ere badaudela bizitza gehiago eten ez adin, urgentziazko neurri batzuk hartu beharra, ez. Pixka bat jaso nahi izan ditugu atal honetan ere, gure ustez zaintzak erdigunean jartzeko ariketa kolektibo horretan, zein dian jorratu beharreko zeregin nagusiak edo landu beharreko ardatzak, ez. Eta zentzu honetan ere referentzia egin diogu, proposatzen dugun zaintza lanen antolaketa eredu berriari, zaintza sistema publiko komunitarioari hain zuzen. Ikusten dugu hori borrokabeak edo horren aldeko borrokak edo praktikek beteko dutela edukiz, baina jaso nahi izan ditugu ere honen inguruko gure gogoeta batzuk. Hasieran komentatzen zuen garazik, ez, pilpilian dagoen gai bat dala zaintzarena, eta zer esanik ez hilabete hauetan, greba feminista orokor baten aurrean gauden hortan, ustet jende askoria izaiola, ez, premia areagotzen ere gai honei buruz hitz egiteko, horrek asko esaten dula ere, zenbateraino garrantzitsua dan zaintza, ez, azaroan izango da, ikusiko dugu gero abenduan da urtarrilean badan edo ez, eta horregatik, ikusten dugu, ez, pilpilean dagola, asko aipatzen dala, baina guk nahi diogu zuhurtziaz begiratu horrei, ze ikusten ditugu arrisku dexente, bi nagusiki, bata ustutzearena kontzeptua, beste hainbestekin egin degune bezala, eta bestea ikusten duguna da, guk ikuste joan, ez, potentzialera aldatzaile guztia, ez, feminismotik zaintzari begiratzeak duen potentzial politiko hori guztia, hori ere kentzea, ez, da hor duen, arrisku hortatik, iruditzen zaigu garrantzitsua dela tresnak sortzea, ez, eta feminismotik begiratzeko edo hausnarketa feminista laguntzeko tresna horiek sortzea. Guke, ere arriskua ikusten dugu, ze erakunde publiko asko, alderdi batzuk,
oasiaren aldarrikatzen dutenak eta bar, ba bueno, aidialako, zaintzari buruz hitz egiten eta nik uste dut hemen bueno, gure, osea, komunitate feministatik eta gure komunitate zabaletik ba interpelatu behar degula hori, etortzen dialako ba zerbait aldatzera, ez errez aldatzeko finean, Eta bueno, uste torre ba adibili behar degula. Guretzako badala, Monikak esatezun bezala, badana aldatzeko giltza, hori aldarrikatzen ari da mugimendu feminista, eta horrekin egiten dugu bat guk ere, Orduan, bueno, guretzate liburuxka hau, bada, bueno, ba, beste tresna bat, humiltasunetik nahi esan hau, ze, bueno, beste asko daude, eta horietatik guztitatik edan dugu guk, bueno, guretzat garrantzitsua da, ba, euskaraz ere horrelakoak sortzea, eta bueno, ba, beste aletxo bat jartzen dugu guk emagin elkartetik, eta nahi dugu hausnarketa hori nolabait bueno, lagundu, auspotu, nahiko genuke zaintza politikoki aitortzetik, benetan gure agenden erdigunean kokatzerako salto hori egitea. Ze iruditzen zaigu askotan begiratzen diegula botere egune handi hoiei, eta zalantzari gabe hor aldatu behar ditugu gauzak eta hoiei begiratu behar diegu eta interpelatu behar ditugu eta konfrontatu behar dugu, baina era berean zaintzaren eztabaida honek, bueno, beste askok bezala, bueno, Jokinek ere aurreratu digu, gure egunerokotasunarekin dakae lotura zuzena, dakae lotura gure etxeekin, nola antolatu ditugun lana gure etxeetan, gure elkarteekin, sindikatuekin, alderdiek, gure harremanak eraikitzeko moduekin, enpleguekin, gure denboren antolaketekin, bueno, gure egunerokoan parte diane hoiekin guztiakin, Eta bueno, hor bota ditugu galdera batzuk, ez dazkagulako erantzunak, edo ez galako ausartu gauza batzuk igual esatera, igual ere bai, ez dakit, bueno. Baina bueno, bota ditugu galdera batzuk, eta bueno, batzuk aipatuko ditut, esaten dugu, zergatik zaintzen duzu edo zergatik ez dezun zaintzen, guretzat importantea dela, nola zaintzen ari garen, aber afektuak zetoki dakan edo maitasunak zetoki dakan horretan guztian, zera ira gertatzen guri militantzia esparruetan, asko ega hitz egiten zaintzaz, baina gero, jendea benetan batzutan ez gaude oso ondo, ez dakit. Nola antolatzen nahi geha hori gure etxeetan, zergatik kontratatzen ditugun etxeko langile bezala emakume arrazializatu eta migratuak, ze baldintzetan dazkagun, zergatik haiek eta ez hemen jaiotakoak, bueno, ez dakit, horretortzen zaizkigu, bueno, galdera batzuk eta interpelazio moduko batzuk, geure buruari iten dizkiogunak, baina ere, bueno, norabide anizkoitzan ere zabaldu nahi ditugunak, bairutzen zaigulako egunerokoan gauza asko aldatu ditzakegula. Horretara dator pixka bat liburua, etorkizun desiragarri hoietan, iruditzen zaigulako zaintzaren inguruan hausnartzea badula potentziala handia, eta eztabaida horretan laguntzen badu, oso pozik geldituko gehala. Eta bueno, zentzu horretan esan, iruditzen zaigula, orain ateatzeak ere lagundu dezakela, azaroaren 30ean dagoen greba feminista orokorrean, beste tresnatxo bat edukitzeko herrietan, hontan sakontzen jarraitzeko.